benetan baietz. Baina, badaudela bai, bere alde onak eta bere alde txarrak. Bai, baino ez. Bai, gustora bizitzen da hemen, ez? Baina gauza dela, astean zehar, asteburuan zehar igual ikusten duzula jende gehiago kaletik edo gitziala ere, orain jente asko etorri da bizitzen, baina bizitasun hori ez da nabaritzen herrian, ez? Eta bai, oso gustora gaude hemen, eta ona da jentea etortzea, baina jente hori ez bada herrian implikatzen, eta ez badu bizia hemen egiten, horrek ez da isladatzen herrian, eta zenean da 30 pertsona gehiago, 1000 pertsona gehiago, baina herrian ez da nabaritzen. Eta hori ez da ona bez herriarentzako. Lan egiteko oso herri polita dela, inguruak izugarrizkoak direla, herria alde zaharra oso polita da, baina askotan behar dituzun gauza guztiak hemen ezin dituzu aurkitu. Orduan, askotan, kanpora joan behar zara. Niretzako herri txikin oso ondo bizitzen da. Askoz elkartasun gehiago dago, askoz gertutasun gehiago dago jendeak indaula, baina niri Donosti bizi izan da, ezin dut esan Donostin gaizki bizidan izenik ez. Oso ondo bizi geha Donostin. Bai baino ez. Gaur, Artxinegako museoan egiten ari gara txarribota bat. Bai? Antxinako eran, ze orain ja ezin dira. Ezin dira egin etxeetan eta ja inork ez du egiten.